Arratsaldeon eta ongi etorri Euskaraz Primeran merkataritza galako lehen ediziora. Nork esango zigun duela 100 urteko Eibarrura, industria herria baino hiri komertziala izango zenik, eta hemen gaude. Eibartarrak ez ezik inguruko herritarrak erakartzen dituen 100 komertziala duen hirian. Izan ere, Eibarko merkataritza betidanik izan da primerakoa. Modernoa, kalitatezkoa, gertukoa eta aitzindaria. Eta gaur hemen ditugu halako merkataritza posible egiten duzuenak. Gure merkatari kutxunak, bai, hor txalotu nahi zenun, bai, hau pasuek, noski baiet. Hau zuentzako da, profesional bikainak. Bezeroa ezagututa zaintzen duzuenak, produktuaren kalitatea mimatu eta salmentaren osteko zerbitzua ere kontuan hartzen duzuenok. Bueno, zer litzateke Eibar zuek, abe? Bizitasuna ematen diozue herriari eta baita nortasuna ere. Eta gaur hemen gaude, hori guztia batzen duen marka saritzea nahi dugulako, euskera. Kaleko giroa euskaldunagoa izaten laguntzen duzue, eta ez daki konturatzen zareten, baina zuen lehenengo hitza euskaraz denean, euskerari egoak emate izkiozue. Eta hartu eman berria sortzen da euskaraz. Orduan, sekulakoa da hori. Eta euskara, marka hau, salmentetarako ere oso aproposa da. Gertutasuna da gurea delako, eta konfidantza da, bezeroaren hizkuntzan aritzea delako, modernoa da, etorkizuna euskalduna delako, eta gauza gehiago, bizia da, euskera aspalditik bizi den arren, gaur egunera arte ere bizi izan delako. Eta kalitatea da, detaileak zaintzea delako. Zer marka da hobea salmentetarako? Eibarren euskaraz primeran saltzen delako. Eta jarraian, labur eta bideo baten bidez, euskaraz primeran proiektuaren nondik norakoak azalduko dizkizuegu. Aurrera bideoa! Eta Kitxo Euskara Elkarteak, hemen presente ditugun instituzioekin batera, ahalegin berezia egiten du zuekin, merkatariekin eta ostalariekin, gure herrian, Eibarren, euskaraz bizia ahal izateko. Gaur egun 200 gora establezimendu daude proiektuarekin bat eginda, eta 2014az geroztik, eta Kitxok euskaraz primeran proiektua sortu zuenetik, hainbat ekimen eta kanpaina garatu ditu elkarteak euskararen presentzia eta erabilera bultzatzeko. Besteak beste, hainbat material prestatu eta banatu ditu. Elikagaien posterrak, tabernetarako eskuliburuak, mahai oihalak eta QR kodeak, erropa, zapata eta osagarrien posterrak, esku oihalak, azukre zorroak, euskal musika zerrendak banatzen dira tabernetan. Horrez gain, nabarmentzekoa da urte osoan zehar Euskara Elkarteak eskaintzen duen itzulpen eta zuzenketa zerbitzua. Eguneroko menuak, ohar laburrak, sare sozialetarako mezuak eta abar luze bat euskaraz izan daitezen. Mezu laburrak eta presaskoak euskaratzeko zerbitzua WhatsApp bidez ere eskaintzen du elkarteak. Kanpaina eta ekimenen artean badira 2 aipamen berezia merezi dutenak. Gilda lehiaketa dugu batetik, aurten abenduaren 10, 11 eta 12an. Eta bestetik, neguko zein udako merkealdien azokan edo faktorinean izaten da urtero eta Kitxo. Bezeroengan eragiteko helburuarekin postua jartzen du bertan, ekintza ludiko erraz batekin, euskararen erabilera bultzatzeko eta sentsibilizazioa lantzeko. Ezin dugu ahaztu, eta azpimarratzekoa ere bada, azkeneko urteotan eratu den lantaldea. Eibar merkataritza gune irekia, udaleko euskara eta ekonomia sailak, Eibarko dendari elkartea, Gipuzkoako Merkatariak Federazioa eta Kitxo Euskara Elkarteak osatu dutena. Lantalde hau, elkarren berri izateaz gain, elkar elikatzen da eta elkarlanean jarduten du hainbat ekimenetan. Lana koordinatuz eta erraztuz, eraginkortasuna handituz eta zabalkunde lana osatuz. Elkarlan horren adierazle dira erosketen ibilbidea,
barra programaren zabalkundea edo faktorina bera. Ondo, txalolari etorri zaretela, ze horretatik izango dugu ere. Bueno, ez da makala, egiten den lana, eta ez da makala ere zuek egiten duzuen lana. Batzutan natural, eta beste batzutan esfortzu txiki edo handiarekin euskarari eusten diozue. Eta baita paisaia linguistikoan, zein ahoskoan ere. Eta bueno, horren harira, gaur gaude hementxe, eta hasteko zilarrezko euskeraz primeran agiriak banatuko ditugu. Hau da, urte hasieratik ona, 50% sare sozialetan euskeraz jarri dena, edota paisaia linguistikoa horrela izan dena establezimenduan, ezta? Eta bezeroa euskaraz hartatzeko gutxienez langile bat daukana. Bueno, orain bai, txaloak tope. Etorri eszenatokira, Azpiri jostundegiko, Azpiri saneamenduak dendako, eta Bambi oinetako dendako ordezkariak. Aupa! Torri ona, torri. Eta saria, Euskara Elkarteko lehendakariak, Ekaitz Juaristik ematen du, eta txalo ero bat ere. Argazkia, argazkirako, hortxe, hementxe. Eskerrik asko, Bueno, eta aurrera jarraitzen dugu musika pixkatekin, hori da, zilarrezko saria jasoko duen urrengo laukotearekin, bueno, hirukotea, Burbujas Imaseko, Coffee Bar Residentziako eta Korral Jantzi dendako ordezkariak. Aurrera! Saria euskeraz primeraen proiektuko teknikariak emango die, Ane Lizarraldek. Haupa ekipo! Eta ez pentsatu hemen amaitzen denek zilarrezko sariketa, ez, oraindik ere asko dira zilarrezko saria jasoko dutenak. Etor daitezela eszenatokira, Gubi Jantzi dendako, Helmet Hauseko, Igmar Optikako ordezkariak. Saria ematen, Ekaitz Juaristi. Hortxe, txalo ero bat. Haupa! Eskerrik asko, bai zueri. Bueno, girotzen ari garaia, oraingoan ikusi Eibar Jantzi dendako eta Kresala Arreindegiko ordezkariak mesedez oholtza gainera eta Ainara Labadok eta Kitxoko koordinatzaileak banatuko ditu sariak. Bueno, zigarrezkoekin jarraitzen dugu eta hurbildu mesedez Losada oinetakoen konponketa dendako, Mujika Arategiko eta Otegi Arategiko ordezkariak. Aupa! Torri ona erdira. Zuek ohituta zaudeta aurpegia ematera, beti zaudete jendearen aurrean, hau antzerakoa da. Txalo ero bat, noski. Eskerrik asko eta zilarrezkoekin amaitzeko, etor daitezela Pisa oinetakoakeko
Teluk Ileapaindegiko eta Tintalurreko ordezkariak saria ematen Ekaitz Juaristi eta Kitxoko lehendakaritza. La Cuesta Óptica. Barkatu. Musikan Mariano Hurtado daukagu. Zorionak. Bueno, zilarrezkoak hemen daude, azken taldea, baina ez horregatik gutxituko duguna. Eskerrik asko. Bueno, eta zilarrezkoekin azkar joan gara, eta eskuak pixka lasaitzeko, orain agian musika pixkat entzutea aproposa izan daitekela pentsatu dugu. Eta hemen aurkeztu berriz dizuedan Mariano Hurtado eta biok, ni negun Erariz Navarretak, orain arte ikusi ditugun establezimenduetan aurkitu daitezkeen objektuekin kanta bat sortzea pentsatu dugu gaurko egunerako zueri guk ere gure aletxoa eskaintzeko. Eta hemen txegatoz. Egunon, bai, bihar arte agur, zer betikoa? Bai, utxa, 100 gramo, pin, ondarrutik, fresko, ese bat, hobeto. Ez, hori tonerra da, honek sekulako usainona dauka, hartuko dut, aukera ona. Merkataritza oparoak, dakarrei barko giroa, merkataritza oparoak, dakarrei barko giroa, merkataritza oparoak. Mila esker inspirazioa izan zarete, eta orain urrezko sariekin hasiko gara. Hemen bai zerrenda luzea da, baina erritmo oso ona daramagu. Ea
urrezko saria eskuratu duten establezimenduak dira urte guztitik ona, 75%tik gorakoa izan denean paisaia linguistikoaren erabilera euskaraz, eta baita ere webgunea elebiduna dutenak. Eta langile bat gutxienez badutena euskalduna, bezeroa euskaraz hartatzeko gai dena, zigarrezkoetan, bezala. Eta hurbildu daitezela mesedez, Askasibar kiroldendako, Ateun Arategiko, Beitxu Optikako eta Komerzial Zabalako ordezkariak. Txalo eroa, bai noski! Bueno, eta ze estilokin etortzen garen ere, galetara, hori ere, estilo handia dago hemen, Eskerrik asko ekipo. Jarraian, igo daitezela saria jasotzera Dirdai Bitxitegiko, El Tio Palankaseko eta Elortzako ordezkariak. Txalo ero bat! Saria Euskaraz primeran teknikariaren eskutik jasoko dute Ane Lizarralde. Zorionak! Listo, bai. Eta hurrengo bikotea, hurbil dadila, Gertu Osasun Zentroko eta Gigil Osagarrietako ordezkaria. Aurrera, Ainara Labadok eta Kitzoko koordinatzaileak saria ematen. Bueno, batzu bakarrik, baina hor gaude. Aupa Gigil! Ondo gauz, hori da! Ez duetenik, zerrenda luzea da eta zorionez asko zarete. Urrea eskuratzea lortu duzuenok. Orain, Gratzinako, Guridi Tabernako, Artarako, I Love 10 euroko ordezkariak igo daitezela oholtzara. Bueno, gero arte, Jone. Ba hor, hemen denetik gertatzen da, baina beti egiten diogu aurrera. Pixkanaka aurrezko sarien Ekuadorrera heltzen ari gara, eta hurrengoak Ibar Kurutze Frutadendako, Ibone Estetikako, Irritxako eta Itxesiko ordezkariak. Txalo ere bat zuentzako! Eibarko zinegotzia Patxi Lejardik emango die saria. Eta igual, etorri onuntza hau, bai. Ja, ritmoarekin ere txalo dezakezu. Ibar Kurutze Frutadenda. Eta argazkia, noski, argazkia. Txalo ero bat. Eskerrik asko, bai. Igo daitezela Koliseoko eszenatoki honetara, Izadiko, Izaneko, Izpizua Botikako eta Jauregiko ordezkariak. Hasi gara relajatzen, sariak erortzen zaizkigu, baina dana ondo doa. Gutxi gora bera, hori da, bizitza bezala. Hemen prest. Ai. Japoneskak eskerrik
asko. Jarrai dezagun, igo daitezela orain. Kiliklik, argazkilaritzako, Klaus dekorazio dendako, kopina jantzi dendako eta laidalgako ordezkariak. Aurrera. Saria Ekaitz Juaristik ematen dio, kasu honetan Kiliklikeko Ainhoa Hermosaren senarrak. Hemendanak. Ekuadorra pasau dugu, orduan ondo gabiz. Asko zarete, baina hori oso seinale ona da. Txalo ero bat! Eskerrik asko zueri. Mikel Elortza barne dekorazioko ordezkaria. Eta saria, Jon Iraola Eibarko alkateak emango dio. Ez da etorri. Txaloa jasoko ditu airean, eta Jonek urrengoari emango izkio, dela Mumako, Oinberriko Otaola deskantxu dendako eta Plazaola optikako ordezkariei emango die. Txalo eroa, noski, haupa! Bueno, iaia amaierara heldu gara, baina oraindik gelditzen zaizkigu batzuk, eta baita sorpresaren bat ere. Urrengo saridunak Retegiko, Sarasketa, Ortopediako, Twinseko eta Txukunako ordezkariak. Haupa, holtza gainera! Saria, Vanessa Hortaz, zinegotziak emango die. Eskerrik asko. Jarraitzen dugu. Bueno, amaierara, heltzen hasi gara. Igo daitezela aurrezko saria jasotzera azkeneko laukotea, Umeako, Urrategi barne dekorazioko, Zaizoi tabernako eta Zorionak ludotekako ordezkariak. Zorionak! Saria, Eibar merkataritza gune irekiko Leire Ojanguren, Gipuzkoa merkatariakeko Ana Aranbarri eta Dendari elkarteko Nerea Salaberriaren eskutik jasoko dituzue. Zueri. Kaixo, zorionak. Bai, oso ondo, eskerrik asko. Eta bueno, ez zuek zaitezte joan, ze sorpresatxo bat daukagu. Esan dizuegu lehen, ezta? Eta bueno, sorpresa da zuentzat ere badagoela saria. Izan ere, azkeneko urteetan esfortzu berezia egin duzue, euskara erabiltzeko, eta aurten gainera udalarekin batera plana sortu duzue, euskara saiarek laguntzaz. Eta hori saritzeko, hemen dago, Ainara Labado eta Kitxoko koordinatzailea.
sariak emoten, barkatu, Nerea barkatu. Itzen bat nahi duzu esan, oraina bukaera aldo garela? Ez. Eskerrik asko zueri, benetan. Bueno, ari ginen komentatzen hemen txikian, ze guai, saria jasotzea, eta badela guai, azkenean badaude merkatariak izateko bezalako ofizioak, normalean ez diren sariri jasotzen. Eskerrak badauden, bazdakit, gilda lehiaketak, ero pintxo lehiaketak, tabernak direnetan, baina bestelakoetan, ezakit optiketan edo farmazietan, eta oso ondo dagoela, aitortza hori izatea, beraz, posten gara, gustora hartu izana sariak. Eta bukatzeko egingo dugu bertsio bat, Mariano eta biok, molatu duguna gaurko, eta bukatzean, saria jaso duzuen denok, mesedez igo oholtza gainera, eta taldeko argazkia aterako dugu. Ea ba! Etxetik ies egiteko kalea zeharkatzea, nerabe batek bakarrik egin lezake, baina kaleak egunero ibiltzen dituen pertsona hori. Jadanik ez da nerabe bat, ta ez doa etxetik ies. Badira urazken eguzkia sartzen ari den plaza. Utxik geratzen direneko arratsalde batzuk. Eta denden etorri betik mugikora begira. Edu berri den pertsona hori ditu egin da bereziote. Eskerrik asko, haupa, merkatariak, aurrera holtzara argazkia ateratzera. Zelako berotasuna eman diguzuen kantu honetan, eskertzen dizuegu. Eta, haupa, Ibarko merkataritza eta merkatariak. Txiha! Bueno, a ver, nik dudianekan, ia gaur hona etortzian, berba itxia ingo zezten edo ez, orduan, onuzkoan etorren pentsatzen, eta ez ebez, eskertzia
honagaitxik, eskertzia geixen bat, egunerokotasunean egiten duzuen lanagaitxik, eta eskertzia bai, euskerak nik uste dut, Eibarren behar daben bultzada hortan laguntzia gaitxik. Beraz, eskerrik asko amezauzien dan hori, eta eskerrik asko geixen mazberi. Bale? Apa, mila esker. Bihotzeraino zuzenean.